xaguza arratzazal, bederatzi sorgin belar espora, basurde baten zazpiamarren, urritz pusketa bat, kontu jakintzu, hau da inoiz potxokitu dudan potxoki ukendurik garrantzitsuena. Potxoki aita, zer da? Ikustezina bihurtzeko potxoki ukendua, Gargamelek bakean utziko gaitu lortzen badut. Baina zoritxarrez, potxoki ukendu honek neurketa zehatzak eskatzen ditu. Bai denbora eta kantitatea. Bai, baina zu kontu zibili behar duzu urritzarekin jakintzu. Beti pentsatu izan dut, oinez buruz gainka ikasten dela. Zuk zer uste duzu, potxoki aita? Ez dut uste guzti hori egia denik, baina... 6 xaguza arratzazal, bederatzi sorgin belar espora, basurde baten zazpiamarren, eta azkenik urritz pusketa bat bota jozu. Ei! Kontuz! Motz! Entzuten aldidazu, motz. Ongi zaude? Zorabieturik nago jakintxu. Ongi dago, baina nire paperak erre egin dira. Ez daukat lehen bezain oroimen ona. Ezin ditut ezaugarri oinarrizkoa gogoratu. Nik gogoratzen ditut, potxoki aita. Zuk? Ikustezintasunerako potxoki ukendua. 6 xaguz arratzazal, bederatzi sorgin belar espora, basurde baten zazpiamarren eta urritz oso bat. Urritz pusketa bat, baina ala eta guztiz ez dago gaizki. Nola gogoratzen duzu dena? Leherketak motzen oroimen aldatu egin duela dirudi. Horrela bada potxoki ukendua bere ala egin dezakegu. Ongi, potxoki aita. Baina nire ustez, hobe genuke motzen oroimenaz gehiegi ez giratzea. Zaude lasai jakintzu nik egingo dut. Baina potxoki aita... Hemendik aurrera motzen oroimena gauza askoz potxoki garriagoak egingo dizkigu. Ez diondarra, Azrael. Hori da falta zairan osagai bakarra. Azkenik asmatu dut, potxoki basati eta nazkagarri hoiek harrapatzeko modua. Potxokiren bat hemendik igarotzen denean, itxasita geldituko da. Gainera ez diondarrak dastamen eder bat ematen die potxokiei. Beno, nahikoa da. Kalkuloak egin ditut, eta asko harrituko naiz motzen kalkuloekin egindako potxoki ukendu hori ondo ateratzen baldin bada. Non dago? Hementxe potxokiak. Potxoki ukendua oso ona da. Jakintxu, potxoki aita ikustezina da. Bai, ikusten dut. Hemendik aurrera motzek informazio garrantzitsu guztia gorde ahal izango du bere buruan. Horrela informazio hori ez da inoiz galduko eta behar dugunean erabili ahal izango dugu. Nire oinarrizko potxoki ukenduekin hasiko gara. Irakurri eta gogoan hartuko dituzula uste dut. Potxoki aita, orain berriro ikus zaitzaket. Potxoki ukenduaren iraupena nahiko laburra da, baina zure oroimenarekin nahi dudanean gehiago egin dezaket. Orain hasi gaitezen konjuro arrun batzukin. Dena prest dago, Azrael. Soka honi tira egin eta potxokiak itxasita geldituko dira. Eta guztiak nireak izango dira. Eta honekin noiz gerturatzen diren entzungo dut. Entzun. Potxoki guztiak plazan bil zaitezte, potxoki aitak zerbait esan nahi digu eta... Zer izango da? Beno, potxokiak. Azkenik ikustezintasunerako potxoki ukendua lortu dut. Ongi! Baina esan beharra daukat potxoki baten laguntzari gabe enuela inoiz bukatuko. Egia esan, horrelako zerbait merezi dudala uste dut. Potxokiek noski hitzaldi bat esperoko dute. Potxoki hori, motz duzue. Kaixo, potxokiak. Kaixo! Laborategian gertatu den leherketa batek motzi oroimen harrigarri bat eman dio. Inoiz ez dut ahaztuko. Doai berri hau denon onerako da. Dagoeneko nik asmatu ditudan potxoki ukendu magiko guztia gogoan hartu ditu. Gauza guztia gogoan hartuko ditu. Iaio etxegintzarako plan guztiez arduratuko da. Niretzat oso garrantzitsua izango da hori. Nekazari, motz arduratuko da zure landatze egutegiaz. Azken aldi honetan egutegi hori arazolarria bihurtu zait. Poeta zure poema guztia gogoan hartuko ditu.
Gerorako izena irabaziko dut. Tripontzi, emaizkiotzu errezeta guztiak. Nire gozokiak, nire tartak, nire errezetak. Potokina, motzek zure lora katalogatuko ditu. Horrela berehala bukatu ahal izango dut lana. Hau da, hau atsegina, pottoki oroikorra. Guk dugu pottokitu, bera gogoan hartu. Hau da, hau atsegina, pottoki oroikorra. Oroitzen ditu gauzak, pottoki garriena. Hau da, hau atsegina, pottoki oroik... Zer ari naiz ni? Rari da, besten, ziurraski pottoki nazkagarri horiek izango dira. Baina, bukatu da, ez nuen gehiago jasan. Badakigu behintzat gertu daudela Azrael. Berehala izaki urtin nazkagarri horietakoren bat onera etorriko da. Eta nire zepoan erortzen direnean, ez dute gehiago abesteko lanik izango. Orduan, egun berri bat potokituko da. Eta etorkizuna gurea izango da. Orduan, egun berri bat potokituko da, eta etorkizuna gurea izango da. Nepo eta zein luzea. Zer esan nahi du? Zure lana ez da galderak egitea motz, zure lana gogoan hartzea da. Bai, ia aztu zitzaidan. Irinkatilu handi bat eta bi arrautza fresko behar dira. Irinkatilu bat eta bi arrotza fresko behar dira. Oso ongi motz hori da dena, dagoeneko nire errezeta guztiak gogoan hartu dituzu. Lilipo, bitxilorea, sorgin belarra, la rosa. Atxeden txiki bat behar dut, potokina. Noski, zer gertatzen zaizu ba? Nire burua potokitu behar dut. Lan berria oso nekagarria da. Baina pentsazazu potxoki ikentzen diezun lana. Potxokien gauza guztiak gogoan dituzu. Baita potxoki aitaren ikustezintasunerako potxoki ukendua ere. Ikustezintasunerako ukendua, entzun alduzu hori, Azrael. Ez dakit nola lor dezakegun, baina ikustezintasunerako potxoki ukendua eskuratu behar dugu. Oso potxoki garrantzitsua bihurtu zara motz, baina horrek ez bazaitu pozer. Gargamel da! Nireak zarete. Potxoki aitaren ikustezintasunerako potxoki ukendua gogoratzen duzu ez da? Ederki, banik itzegin eraziko dizuet. Potxoki aita! Potxoki aita! Ia, dena bukatu da, hobe dut motzi deitu eta gehiago egitea. Potxoki aita, zure bila ibili naiz. Gargamelek potxokina eta motz harrapatu ditu. Zer? Eta badaki motzek potxoki ukendua gogoan hartu duela. Gargamelek hori lortzen badu ez dugu jakingo noiz datorren gure herrira. Indartsu, nekazari! Ukendu honekin, potxoki txepeloiei itzegin eraziko diet. Ez dago nire gia esateko bainua jasan dezaken adimenik. Orain sekretu guztia jakingo ditut. Bainu bat? Ez diozu ezer esan motz! Prest nago, nahi duzunean hasi hitz egiten, potxoki txepela. Orain dela denbora asko jaio nintzen. Hortik hasi beharra aldaukazu. Eta gogoan daukat Gargamelek potxoki aita zapo bihurtu nahi izan zuenean, eta potxoki aita Gargamel karatxoz beterik utzi zuen. Jarraizazu! Gaitzen batek eraman zaitzala intxixu madarikatua. Ikustezintasunerako potxoki ukendua lortzen dudanean, zuian ez ospatzea pentsatu dut. Asko faltan da potxokieita. Isil zaitez, berandu egiristen bagara Gargamelek ikustezintasunerako potxoki ukendua lortuko du eta. Ikustezintasunerako potxoki ukendua. 6 guzaratzazal, 9 sorgin belarrespora, basurde baten 7 amarren, urritz pusketa bat. Inni potxoki ukendua lortu du. Zer egingo dugu? Lau tanta gelditzen dira, entzuidazue. Hau da pentsatu dudana. Bai ederra, ikustezintasunerako potxoki ukendua daukan intxisua. Intxisu ospetsua izan nahi baldin badut, isiltasun apur bat beharko dut. Lasai potxokina, nik eutxiko dizu. Zaude lasai, motz. Zure lagun honenak salbatuko zaitu. Katu inozoa, non ote da?
arraio mugitu ote da aulki hau. Baina ze arraio gertatzen ari da hemen. Ah! Jakintzu, ikus deitzaket! Ongi Billy, ikusi arte, Gargamel! Nazkagarriak! Ies egin duzue! Baina ez zait bat ere astxola! Ikuste zintasunerako potxoki ukendua daukat eta! Beno, potxoki ukenduak benetan lan potxoki garria egin du. Hobe dugu etxera itzuli eta motzen laguntzarekin gehiago egitea. Ze potxoki ukendu? Lehen gogoan hartu duzu potxoki ukendua, motz. Gogoan hartu? Dirudienez Gargamelen egia esale baino horrek motzi oroimen guztiak kendu dio. Oh ez, orduan bera bakarrik daki potxoki ukendua egiten. Ez nire potxokitxoak. Ikuste zina ginen bitartean, Gargamelek idatzita zeukan potxoki ukendua ezabatu egin nuen. Eta orain inork ez daki. Ikuste zintasunerako potxoki ukendua, seixegu zaharratzazal, bederatzi sorgin belarrespora, basurde baten 7 hamarren.